Kaixo entzule maiteak, nire izena Ainhoa da. Bideo honetan beti paralderantz liburuari buruz hitz egingo dizuet. Liburu honen idazlea Jon Arretxe da eta marrazkilaria Cristina Fernández. Erein da argitaletxea. Laburpen txikitxo bat egingo dizuet, liburua gehiago ezagutzeko. Drisaren familia oso ondo bizi zen Kaiesi herrian. Oskailua, telebista, plazak eta guzti zeukaten. Baina egun batean, Drisaren aitak zoritxarrez lanpostua galdu zuen. Eta orduen, Europara joatea bururatu zitzaion, lanpostu bila. Familiari ez zitzaion oso ondo iruditzen, baina bestela ez zuten jatekorik izango. Eta onartu beharra izan zuten. Egun batzuk pasa, eta aitaren mezuak, eskorreoak ez ezer ez zitzaien iristen, eta arduratzen hasi ziren. Beraz, Drisari aitaren bila joatea bururatu zitzaion. Amari mezu bat idatziz eta diru apur bat hartuz. Bidaiatu egin zen. Beno, ez dizuet ezer gehiagorik esango, zuek irakurtzeko. Niri asko gustatu zait liburua. Divertigarria, oso polita eta guztiz iruditu zait. Espero dut zuek ere irakurtzea. Oso polita delako eta asko gustatuko zaizuelako. Beraz, irakurri mesedez, agur eta hurren arte.